lupia eta porru biribilkiak, lupia biribilkiak porroz eta gambaz beteak. Gure gaurko bigarren errezeta. Jortzek hemen jarri du, inditu, gambak zuritu inditu, eta bereekin egin du hemen saldatxo bat. Hori da. Hau izango da gero botatzeko barrua beteko duguna, lupia beteko duguna. Hori da. Betekiari gehitzeko, saltxan ez ura erabiltzeko, bineon ura zaporiakin. Hori da, zaporia, azkenean. Aldia da. Hori, bakizu, arzak jauna, esautzen duzu, sukaldari ezauna. Ari gustatzen zaio ura erabiltzea danakin. Neutrua. Lehatza saltza berrian egiteko ura erabiltzen du. Marmitako bat egiteko ura erabiltzen du. Ni personalki nahiago dut marmitako bat egiteko aurrena atunaren ezurrak eta salda bat egin, hori da, eta fumentu bat egin, eta horrekin egin marmitako. Beraz, ni nahiago dut ura eta arzakek esaten badu, zezango jogu. Bueno, telefono eta behar duzue. A ber, azte bukara hor daukagu eta gainak gaurkabian ostirala irikita daukazue. Bai. Bota. Deitu, reserbain eta etorri afaltzea gurekin. 943 Eta azte bukaretan irekita lanun bata, igandia, astelena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala eta denetan. Eta nahi osue bizkaitarrentzako bebai. Astelena, martitzena, eguaztena, eguena, barikue, zapatu eta domeka. Hori bizkairaz. Hola, nire izebak eta ulertu dute. Bueno, ja, hasi dira ikasten, baina... Baina pixkanaka... Goguan eukan esateko bizkaia da segun emate. Bota? Martitzena. Ez da zuen hain izan... Gaur da barikue. Estirala da barikue. Nixo, zapatue, bezago. Eta domekie, domengo. Astelena berdina da. Bakarra daukagun holan batueratik astelena da. Beste danak aldatu iten. Aste artea martitzena. Zeratik, martitzena? Martitzena, ez dakit, martitzegatik, martegatik. Eta aste azkena, egu aztena. Azkena. Bale, gastroteka. Hemen gaude, eta, boratu, George, errumaniarra, baina ja urte, zenbat urte hemen Euskal Herrian, George? Urte. Zenbat urte? ¿Cuántos años? 10. 10 urte? 10. Bai, 10 urte, bai. Esan dilen, 9 urte Donostin eta baina Astigarra jundala. Han, gure zuzendari jaunaren herrira. Eta, zu, bertakoa, errenterikoa bertakoa? Ni lezokoa. Lezokoa? Lezokoa, bai. Lezo eta errenteri bat. Bueno. Haitze manaute bat bakatuko. Bueno, hombre. Baina hor, batea. Errenteria. Aldea, bai, horre, zema, kilometro bat? 800 metro. 800 die, 800 metro, bineon. Lezoko unibertsitatea eta errenteri. Hori da, oso ondo. Eta baina, lanera errenterira. Hori da. Lehenago beste jatetxe mate, horan, sukaldari lanean, zeran bakarrik, non zera? Ez, lehenago nintzen Donostin nintzen hotel batian. Bai? Ezaguna. Eta hortikan, sanun utziko nula sukaldia, zeba erreta bukatu nun. Bai? Eta hortikan, denbo batea, hori, azaldu zen aukera hau sartzeko, etxe onduan. Claro. Satelite honekin. Ja, gaina, ez da geldi egoten, nik honek uste dut, zukaldean segiten da, konversazio mateko bera izan, bera bakarrik atara behar du lana, makina bat. Bai. Ez da, geratzen duenean pixa hor dago, dana ikutzen da. Ni baino gerraua da. Nervioa daka. Ni nerviosoa nahi, baina, ostra, hau makina bada, benetan makina bada. Bueno. Ba hoxe, gurina bota deu. Eta porrua, ez? Hoi da, porrua, esango genuke, bai barazkila. Barazkila botatzen deu, eta sukaldatu. Sukaldatu eta gero, jarriko dizkiogu gambak. Bale. Eta, bai sukaldatu. Sukaldatzean, ardo txuria bota eta irina pixka bat, loitzeko. Irina eta ardo txuria, eta gero, horrek, irekide ardo txuria evaporatzen danean. Hori da. Esne gaina. Esne gaina botatzen dugu. Eta hori utzi, eta hori izango da, lupian barruan jungo dala, ez? Hori da. Betetzeko, betekia, esango da nioke. Bale. Eta ero, Jortzek esalduko digu, lupiakin nola egiten dituzuen biribilkiak, ez? Hori da. Gaur egun esan da, bai juten ganean arraina erostea, bai arrandegira, bai. Eskatzen jogu ja filetiak ina. Garbila. Hobena da hori da, arrandegira juten zaetenean, eta platerra hau egitean nahi baldin baduzu zuenean,
Imar duzen, june arrandeira eta lupia eskatu, ja garbituta, arantzak eta ondo kenduta, eta gero, oin beraiek ingo dutena. Ez, orduan oin, asantu, George, lupia zelan iten dudan biribilkia? Bai. Eta, pixkate kontatzen diguzue, zuen trukoa, ze horre baduka bere sekretua, Bai. Lupia garbia. Lupia garbia. Bai. Xolo monja dakagoina. Bai. Arantzak guztiak enduta, pintzak emanan, txakarra. Orduan, hemen jortzeko hain jarriko dizkio, gatza pitin bat bi aldetatik. Bai. Eta olio pixka batekin bi aldetatik, bai. Gero, bai, moldian ez itxatzeko. Hau ondo. Hori garrantzitsu izan. Hau dana eskuz, hori bai, Hau dana eskuz irten da. Betxo, guzo hori honez, oin di makinak eta sukaldean ez dira sartu. Papera. Labeko papera, bai. Ez itxatzeko ere, bai. Jarri barruan. Pero buelta eman. Buelta eman. Oso arraxa. Adira. Barba. Horrela, gero, bete iten duzue barrukoa, eta gero, atera, kendu papera, eta listo. Bai. Ikusi zuen. Ez dauka inongo misterio. Vale. Guk, bueno, Txikitu. Gambak txikitu, bertan bota, eta listo, gero izan bexamela teitia. Bai, hori azkenean, bexamela antzeko bat da, Oida, azkenean. modukoa, oida, bexamela modukoa. Irina dauka, gero, ardua gehituko diogo, ez gaina, eta fumet pixkat, ez? Oida. Gamban salda pixkat, baina, bueno, bexamel antzeko, bitzaldu izaigu. Batzutan, ikututa, bitzaldu izaigu. Bexamela antzekoa, binon, ez da bexamela, azkenean ez dugu erabiltzen hainbeste irina. Hor, janaria, emate jozue baita prestatzen jozue otartekoa, pintxoak ero badauka solakorik? Pintxoak bai, razilloak ere bai, guain hemendikan zer gutxira. Zer gutxira, zeizaten zuen? Guain barazki tempura dazkagu, bai dazkagu bai arrautxa utzi batzuk. Bai? Gure egoerara eginak, bai pistu batekin, patata krema batekin. Eta gero bai dazkagu finger batzuk. Fingerraz dia nuggets. Bai, oiasko... Oida. Baina zu egindakoak? Guek egindakoak, gu marinautak, ite ditugu marinau... Finger izan, inglesen nahi bezan, atzamarra. Behatza, atzamarra, Eta gero, hori, entrekota, normala, gauza normala. Binon, fuertena hori da, arrautza utxillak, eta bai, shiitake fest, bai, entxara da, dakagu. Shiitake fest, onjo eta shiitake... Perretxikoekin indakoa. Perretxiko indako entxara da, bai. Bueno, eta bada zerbait jolan kartatik ezin duzuena kendu, jendea asko juten dana eta asko eskatzen duena? Kroketak. Kroketak. Zena egite dituzu kroketak? Aten kroketak. Guain azkenian egiten ari gara eta haragi. Kroketak? Eta kristona gatatzen dira. Jendia eskatzula eta oso oina. Eta amonaren kroketa bezain goxua dia zuenak? Hobe. Ez du zinisten. Amonaren kroketak... Amonarenak amonaren. Oia, amonan kroketa amonan. Baina, bueno, azkenian da, amonan reseta pixkat aldatuta guaingo egoran. Hobetuta. Oida, hobetuta. Beti, hobetu inberda. Beti. Beti hobera. Saiatu behintzat, saiatu inberda. Bale, irina bota dio. Hori da. Eta oin, ardo txuria. Pixka bat, bai. Eta hemen, alkohol guztiak eta. Beti esaten dugun hemen, eta naiz aspertzen, ze jende asko goraindik, nik inoiz errezetetan ardoa erabiltzen duen, eta hau umei, eta ez da arazo hori, alkohol guzti hori lurrundu intzaigu, guk arnastu dugu dena, eta garbi gaitzen da. Zer garbi? Bai, bien, ondo. Koladore bat, Iban. Bai, txon. Ez dela... Listo. Bai. Listo. Oideko. Pixka, Eta hori, egun erabiltzen dituzunean gambak, olako gauzak beti, otarrainskak, azalak eta gorde. Ez baituzue, momentuen erabili behar, izozgailuan sartu, eta egun batean arrainzo bat iteko, edo zer, arraizalda bat iteko, oso dukatzen da. Aprobetxatu egin behar da. Bota, ez da bota behar, ia ezer. Oin, ez negaina. Eta honekin, ingan da baita piperbeteak, ero ez? Bai. Piperrak beteta honekin, oso goxoa geratzen dira. Bai. Hau da, neko ohikoa den ore bat, baina oso ondo geratzen dena eta interesgarria bene.
sukaldatu eta murriztu. Bai, oin hau utziko murrizten, sukaldatzen, eta gero ja, listo daukagunean, izango da lupia bete. Bete, eta laberatu 7-8 minutu, Vale. eta listo. Vale, ba. Ba, utzi guzue, hoxe, saltza loituko zaigu, eta gero ja listo daukagunean, etorriko da lupia betetzen, eta labian sartu, eta listo. Saltza egin barrek diogu honi, saltzari dauka ero? Saltza bai, ingo dugu bai, txakolinan Txakolinan saltza saltza bat. Venga, ba, seitxoan. Hemen gaude, eta diskusio ekin dute, ez ziaten saltza ez diate esan diet, erakutsi eta beraien sekretu dela, txakoli saltza bat daukate hemen, eta ezin dutela erakutsi, nagusiak ez dira usten erakusten, zoragarria hau, dano probatu dugu. Beraz, bueno, ja txakoli saltza hemen dago. Probatu nahi baduzue, gaur gauian, ero bihar, ero etzi, ero nahi duzuenean gerturatu. Txakoli saltza ikusgarria. Bai. Ja, no, ados, nahi duzuna esango zu, baina nik esan izuen. Erakutsin behar duzuela dena, baina... Ezin da, azkenian ezin da dena erakutsi. Amonaren sekretu, ez duzu erakutsi. Hor, lehen astu izego, patata jartzen dio azpian, oin, ez patata konfitatua da hori? Hoi da, patata konfitatua azkenian betekia ez egiteko, hoi da. Azpitik eskuteko, ez? Hori da. Eta hor dago, betegarria o betekia ja listo daukago, eta oin izango dena, labia prest daukago, 200 gradutan, bete eta 7 minutu, ez? 7-8 minutu bai. 7-8 minutu, eta listo. Eta listo. Vale. Sartu. Bete. Zeran daukazu, zuek banatuta bi jangelaro moduan daukazu, ez? Holan, toki batean bistro antzeko batan non kasolitak eta jan, jantzazken jendia? Hoi da, razioa jateko, bai zutikan, zutik jateko, eta gero nahi bazute bai eseitak, jangelan bado. Osea, erdia montatzen dugu menuantzako eta beste erdia razioentzako eta... Eta herrian zue sukaldea, erdian. Hoi da. Baina ikusiten da sukaldea, ez? Bai. Zue ikusiten zaizue? Bai, lehio badakagu hor. Sartzeko... Beira hori interesgarria. Egia esan gero eta jende olako sukaldeak eskartzen dira. Nun sekreturik ez da baen. Han, zue biztan zabete lanian. Hori, eta ikuste dezu dana. Dena ikusten dara. Jaten dezuna, ikuste dezuna leten dugu. Así que nahi bat zuzaute ikasi. Begia jarri eta nahi bat txakoli saltza, ara lehenago junbarko zue, trago batzugan gintonik kartata daneti daukate, musika hona entzuteko, eta hoxe egiten duzuen, zerbait idaztatzen duzuen bitartean, ikusi hauen sekretua. Guk oingoz, 7 minutu izango du lupia hor, eta listo dagoenean, txakoli saltza honekin, dastatzea. Bai. Pasa dira, 8 minutu utzitu, baspa. Eta... Listo, gure lupia. Hemen platera. Vamos a poner primero la salsita. Saltza pixkat, txakoliñana, lehen esan dakoa. Hori da. Eta oin erregabe. Uste duzu paperakin, ze ondo ateratzen den. Eta errez. Sukaldarien trukoak. Gero gu etxean saiatzen gara eta dena itxasten zaigo. Da igual que caiga. Con uno suficiente. Batekin, Bai. Bi razio potolua. Eta ja badakago... Batekin nik uste dut... Lasañakin badakago nahiko. Bai, nahikoa. Perfecto. Bai. Eso está. Beira, ze itxura daukan. Que se vea un poco la piel así, ¿da? Hori da. Lupia biribilkia, gamba eta porruz betia. Eta hau, puskatu inbar da. A ver, George. A ver. Zure nengo. Pena, hau puskatzea. Zugu pixkat, lanetik. Oso goxua. Benetan, Jost. Ona, Eta dena... Eta txakolinan saltzakin. Saltzakin, hoi. Ematen dion bixi puntua. Hoi da. Leno lasainan indeu piston piparrana. Bizitasun hori bilatzen dugu orain txakolin saltzakin. Kristo gara. Errepiko, tingu ere. Bai.
Eta orain, Qué rico. ikuste zuen kopa hau, ba hemen, sagar tarta bat egingo du. Nola? Segi gurekin.